Kaixo, eta ongi etorri beste blog batea. Literalmente, pasada ordu erdi, nire aurreko blogeko azkeneko klipetik, honea, beraz, nire ikusi, eta oan bai, zarautzagoaz. Egun txotzu pasatzea, eta bueno, ikusiko zuen. Mikrofon berri eukat, espero dena ondo entzutea. Bagoaz, blogaztea, talenik eta bengoatu, like eman alpidetu, kanpaiak zeratu iruzkindu eta partekatu. Oain bai, blogaztea. Bueno, aiatu geha, nire suiten, plan, nire lagun batek dauka, etxea zerautzen da ordenatorea pare bat egun, zimaz, honea, eguran denen behaula tal, pues pixkat playa, tal, chill, zarautzea. Me encanta. Ingo izuen nire kuartuan turra, basikamente dala, hau. Hortik sartzezea, hemen armaioa, eta hau da, basikamente nire motxila, oia, eta lehioa, ez dauka zer gehiago. Bueno, playa guazoain. Hala. Oain konpreitea. Dutxa. Bueno, jungea etxea dutxatu geha tal, eta bengo alanon, afazten. Bueno, azken orduko aldaketa, azkenen txiki polikatorri geha. Bueno, nik eskatuet, plater kombinatua, hau da eskalopea, eta hau da petxua, banatu hain duerdi bana orduan, hau da. Kiztu nitxura. Bueno, eta bain, elaue. Eta ustez pasatxo bat mango dura malo keietikan eta lotara. Bueno, kaixo, ez dakit zeo zentzuko zaiten. Baina, bueno, oin gaudeia etxe etorrikea, tian gaueko ordu biterdik. Bloga egitatzen honaiz, aurreko asteko, hemen utziko irutela. Edo, lehen hau utzi dut igual, ez dakit. Eta, hoxe, jarota biharko ezkin behar deula, ondo loi. Egunon! Bueno, goizeko zortzerdi, eta gauzaltzen egea. Hemen publiez. Bueno, eta baingoaz, Getari zarautzitea, baina menditik. Bueno, zarautz Getari. Eta gero Getari zarautz. Menditikan, da gero buelta kostatikan. Bueno, jago du lehenengo aldapa. Bakizten egin mendia zaitela gustatzen bate. Baina, bueno, hemen gaude. Jago du goraka, eta bain ja. Badirudi. Laua eta pixkat beheruntz goazela ja. Getari aldea. Kusizu hor Getari. Zaitu gabe. Amazkigu 2 kilometro. Bai. Bueno, jairitxik Getaria eta bain goaz. Itxasertzetikan, zarauta gulta. Bueno, baina bukatu eta maleko jatorria zuzartzea. Bueno, baina etxea jatorria eta bain pizinetara goaz. Hau bai bizitza, aberats bizitza. Bida gore gogea, tamen dago pizina hor. Jarri dut toalla eta bidaze kuki. Bueno, ja etorri geha piztinatikan, eta janari geha prepatzen. Bazkaltzeko. Menua, entrante batzela, igarrako piparrak. Daukatela usai bat, pikantea, bueno. Hemen arrautza batzuk, ingo delako entxalada. Eta listo da gure menua. Nun dobe. Eta natxok eta hemen. Eta hoain, pizzeko plazarrak. Denak komentatzen ze etxe kiutan normal. Bida. Hau da gure menua, hemen entxalada, hemen bakoitzak presta eta arrautza. Bueno, pixka denetik. Jam. Hala, berrize,
Piztina guaz. Kiston bazkal ostean dut, tamén piztina guaz beretze. Bueno, fiskal hartu eta eskoa, Krema lehenengo. Guaño todo momento ondan zerri galanta. Por cierto, ez dakit izan baino gaur eklipse bat dago. Kaixo, bueno, etorri gea, eklipse ikustea. Digo gea, dutxetu gea jantzi gea, eta ja, etorri gea, eklipse. Kate bende jende itzala egiten, porque mobilentzako txarromen da baita. Bai. Mutila zure gaina hogei jo. Máximo hogei jo. Opa, eklipsea. Eta temperatura baita pilo bat jetxia, hotza eta dena, osea, wow. Bida nola da ondena, iluna, tu. Arginean, no? Eta horreko, cariño. Bueno, eklipse ikusta gero, afoltzea. Gau, zerra, albondi bat zode, baina etxitut eskatu. Bira, ze pintoia, osea. Postre arroz esnea. Erretina erreta hainbeste persona, antiajo saltzaileak arbai bista ona. Antiajo saltzaileak arbai bista ona. Berso entzulea tradizionala, bertso plazako idu batu, isilik ta argiduraz lenda biziko juzkatu. Ezin irentxi, azkenerako gustatu. Larai, azkenerako gustatu. Bueno, etorri gara batxo eta bapaten biazien agertuan. Ez dut agertu behar. A ver. Hartu, engaitzin. Bloga, Xari, bloga. Ay, barco. Join. Hola. Broma. Es que, bueno, update. Ibaiz arautzen da obre lagunakin udaberriko. Ez dut ikusi ben arte. Ze. Oi. Bueno, baina nik esate izuet. Ta ez duena jatea normaladan bezala orduan errespeta goite izuet. Buelta mandaka, kamarak. Ta hori, Ibai. Bertxoak zemuz jundia. Ondo. Nik tope ondo pasatzen nire lehenengo aldi jasan. Eta blog ontan ez aurrekon, bi bertxo zaion dia, ja. Eta biru garen azte ontan. Puntakoa. Eta bain fanango. Beze bat jende da hon, Tolosa erdia hemen da hon. Ez que guain ingo nun. Bueno, hori barka bagur, ena ondo. Bueno, ja, jeikigea. Ez da kontatzen, jeikigea. Gozaldu deu. Ja, baina erratu jantziteu, eta pagoaz onda hartzara. Zea beratz bizitza? No se enkanta beratz bizitza. Hemen, gozalduta, bazkalduta ite du. Bueno, eta honek ematen itxasentzetik bueltatxo bat. Nola zan? Aldenik alde. Ondartzen behar da aldenik alde. Medusa bat da. Bueno, ja, etxeatorri nahiz. Horre hartuet. Etxeatorri gara. Eta badutxatu nahiz. Eta benek sukaldatzen, bida berriz hemen dozkau ibarrako bibarrak, klaro, Tolosa ondo nibarron da, pues, claramente. Gero hemen entxarra da prestatu dut, denakin, eta gero entrantek, bueno, ere gutxu betuet. Bueno, entrantek, ibarrako bibarrakin da ja, fueta, nacho, guacamolekin, eta gero gure
Plater nausila. Bueno ba, ja Tolosa etorri gara. Horan da pegotzen, hau da panorama ekipik ikusko zue. Ze puto grazia. Barkatu. Bueno, ikusitzen bezalea Tolosa etorri gara. Eta, ja etxen gauzak utzita, kamiseta dautuetzen okan pixkat zikina hastea, izterri duta. Pintxopo, osteguna dela. Bueno, oen pintxopo. Zerbeko kroketak, obenak. Egunon. Bueno, atzazkenena faltzen gatu ginean. Eta etxea joan ginean zaitun. Eta gaur, naho hemen, grazik inatu nahi zela. Gaur ez gehi ikusi. Duela zama blog ez agertzen. Bi hiru blogolea ez zela agertzen. Orduan hoxe, zeu zartzen gaude. Bueno, eta pasote izuet gaur goizen ez da grabatu, baina goizen goiz, jetxi naiz. Eta txertoa jarri jate. Alergen txertoa. Eta gaur bertze gora. Bueno, eta bain ningo geha gaztelua. Bueno, Tolosa jetxi geha eta bukatu deu afaltzen. Ez barra bat ikarrita. Eta hau plater, Eta hau plater nagusik geha. Hemen beste batzuk, katxopoa eta chicken burger eta horixe. Ama, erdi kanpo. Eta guain, postrea, fraka. Hemen bestena. Torrija, gazta tarta, eta ez datuk almendra da, osea. Bueno, leitza etorri gara, berri ze. Beda, etxerbide duten laguna. Ze... Pues no. Larun bata, goizen, suposatuko zen bezala, egon naiz hila. Baina joan gaude. Oen estrapadak ikusitut. Eta ja, noa bus hartzea, Donostia juteko. Antopatuko naizelako, Ane Urresti, Ian Ruiz, eta irati erauzkinekin. Ke bai, ala, guazen. Bidatenekin naon ja! Hola! Hello! Etorri gara piratata. Bueno. Hemen jarri gara, bokadio etxo batzuk afaltzea eta zuk ikustea. It's
Dira, gorde zirenak kabian, zentzu askotan daukagu amets, mundu hau sute handian, erre usaina sudur zulora, helduko zaizu agian. Eta goizero kiosko aldera naizta ez dagon gertuan, eta etxean laukartoi dauzkat barrenak erdi lertuan. Gara eta berria, pila ikaragarria, hor dauzkat ezin letuan. Zelanak ondo egiten dira azkeneko momentuan. Zelanak ondo egiten dira azkeneko momentuan. Bueno, esan guztue, nun koño dago tipo hau? Albiztura etorria berso saio entzutea. Bizirik nago, ekipo bizirik nago, haiatu naiz goizeko txikitan, edo zen txikitan, onditan inkluso. Eta, hoxe, ja bizirik nago, bertso saio bat entzun da, rasakola bat hartuta, dena ondo ja. Ja ondo, ja bizi berritu naiz, ekipo. Hau da nire gaurko platera, karrillerak eta patatak. Bueno, kaixo. A ber, mikroakin hitz egite dizuet ze oberatan daude eta ta entzute ardun. Esperoet mikroakin ez entzutea. Esan behar nuna, hemen bukatza blog hau, beste aste bat udontan, abuztua izaten frenetiko, festarik festa. Ez dakit zitzen buru jarri beten blog honi, baina bueno, izan zitekeen festarik festa 2.0. Eskerrak eman nahi dizkizuet, aste honetan nekin ontzaten guztiri, nekin egon entzaten guztiri kanpora entzatelako baino hemen ontzaten guztiri. Eta, hoxe, asteburu marabilloso izan dela, ez dakit kontu zen, baina behetxo saioak me encantan, txikitako festak me encantan, eta eske ez dago konparazioik gazte nagusi bat en plan Donosti, o Bilbon, o lo que sea, o herriko festa bat, tipo Leitza, Altzo, olako festak, osea, mila aldez nahi goitut. Baloratu, ze benetan, kristone bitar bat potentek egoteia, eta oso gustagarri dira. Así que hoxe, ze esan dizuet, arpidetu, 275 iritsi gaia, eskerrik asko denoi, honenak zate, eta hoxe, goatu helburu dela 300 aiatzea urte bukaerako. Esperoet, helburua lortzea. Así que hoxe, etorri zaten berri guztiri, kaixo, eta gomendatzen dizuet, blogei ikustea pilo daudela ja, eta honekin bai, agurtzen ez betiko bostakin, like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu eta partekatu, jarraitu jaztue Instagramen, TikToken eta Twitterren, eta ikusiko gea urrengo blogen, ze bai, urrengo blog batengoa. Agur, musu!